Igandeak Jai Gasteizen euskararen sozializazioan eragiteko egitasmoa da. Ian behin antolatzen dugu auzune desberdinetako eskola batean. Formatua oso sinplea da, ikuskizun bat eta horren ostean dinamika bat. Izan daiteke tailer bat edo jolas bat, beti ikuskizunarekin zerikusia duena. Igandeak Jain parte hartzen dute normalan aurre hezkuntzako azkenengo zikloetako eta lehen hezkuntzako familiek, haur eta helduek, gurasoak edo aitona-amonak. Gure helburua da pixkat euskara, eskola, binomio hori nolabait apurtzea, ez? Eta eurak ulertzea modu ludiko batean ere bizi dezaketela euskara, familian eta hezkuntza zentroan ere. Beti dauden rol horiek edo aurre iritzi horiek apurtzea. Saio hauek daukaten berezitasuna da hezitzaile batzuk dinamizatuta daudela. Hezitzaile horiek formatuta daude euskararen erabileran eragiteko. Estrategia batzuk dituzte, teknika batzuk dituzte, bai gurasoen artean euskararen erabilera sustatzeko, bai umeen artean ere, eta baita goitik berako harremanean, guraso haur eta betik gorako harremanetan, haur guraso. Orduan hori da pixkat Igandeak Jai daukan berezitasuna, ez? Ez dela geratzen soilik igande arratsalde batean egiten den ikuskizun eta tailer batean, ez? Pentsatuta dago euskararen erabilera sustatzeko, ez? Eta hausnarketa bat egin zen geu elkartean eta ikusi zen Gasteizen aisialdi euskaldunean utxune handia zegoela, ez? Etzirela egiten berez modu kontziente batean euskararen erabilera sustatzeko aisialdi programak. Eta dauka beste berezitasun bat eta jarraipena duela, ez? 10 saio edo antolatzen dira, orduan horrek ere aukera ematen du eboluzio bat izateko programak. 83an sortu zen arnasgune bezala, ez? Familia euskaldunentzako bakarrik. Eta egun euskara ez dakiten eta oso gutxi dakiten familiek ere parte hartzen dute jakinda arnasgune bat dela. Egun edozein hezkuntza zentrotan aurkitu dezakegun familia eredu bat. Oso ohikoa izaten da horrelako eskaintzetan guraso guztiak alde batean elkartu, ez? Euren kontuei buruz hitz egiten eta umeak ustea jolasten, ez? Orduan guk nolabait bultzatzen ditugu seme-alabekin egotera elkartzen dira, ez? Igandeak Jai saio batean, lehenengo harreman euskaraz egiten dute, gero berriro auzoan elkartzen dira. Esaten da, ez? Lehenengo hitza edo, ez? Lehenengo harreman hori euskaraz egiten bada, gero mantentzen dela. Gero nik uste dut eragina duela ere, eta ziur nago, Igandeak Jaitik ateratzen direnean, agian euskaraz hitz egiteko ohitura ez duten familia horietan, ratutxo bat gehiago behintzat jarraituko dutela euskaraz egiten. Eta ari garelako igande arratsalde horretan auzo horretako hizkuntza paisaia euskalduntzen. Harreman sare euskaldun berriak sortzen direla, daudenak ere indartzeko ahalmena duela, euskara eskola binomio hori apurtzeko gaitasuna duela, ez modu ludiko batean, eta hizkuntza paisaia, ez? Euskalduntzen duela Gasteizen. Bataz beste Igandeak Jai saio batean 100 pertsonek parte hartzen dute, gutxi gora bera. Hori gainera pixkat pandemia urte hauetan. Pandemia aurretik eskola batean erraz 250 pertsona bildu algenituen. Gure balorazioa oso ona da. Jarraitzeko asmoa dugu, ikusten dugu familiek zer erantzune ematen duten, zer eskatzen diguten. Orduan, guretzat Igandeak Jai da geu elkartean egitasmo potente bat. Eta aurrera begira, orain pandemiarekin asmoa da pixkat berreskuratzea lehen genuen hori, ez? Orain arte ezin izan gara eskoletara sartu, baina Igandeak Jai ez da eten, jarraitu dugu bai pandemia itxialdian online eskaintzen, ikuskizuna eta tailerra. Orduan asmoa da orain irailetik aurrera ea itzuli gaitezkeen lehengo Igandeak Jaira. Eta hori da gure erronka potentena.